Arratsaldeon, prest altzaudete, hasi da Quiz Bob Did. Eta zer da Quiz Bob Did? Proba bat egunean. SLC telebista galestar publikoak egunean behin jolasaren bertsio galestarra eskainiko du. Kode Syntax Euskaldunak eta Tinopolis Galestar ekoiztetxeak elkarlanean garatu dute. Beraz, badakizue, hasi galesko mapak errepasatzen. Zein dira Betgelert herriaren mugakideak? Zenbat izki ditu Lam, Fireply, Gliv, Glin, Logerik, Quair, Drop, Think, Kok herriaren izenak? Galdera horrekin denbora asko eta puntu gehiegi galduko ditugu. Bismerian wedi gwella a Dafydd y gwaso neu fydd Mae'r baban yn y cryd wedi tyn Guk ez dakitzema puntu galduko ditugun, baina Amerikako estatu batuetako alderdi demokratak bezain beste ez izatea espero dut. Aurtengo agintaldi erdiko hauteskundeak bereziki garrantzitsuak izaten ari dira. Lehen emaitzen arabera, errepublikanoek garaipena lortuko dute ordezkarien ganberan, hau da, kongresuan, baina demokratek senatuari eutxiko diotela dirudi. Galera handia bai, baino espero zena baino apalagoa. Sistema berezia da hauteskunde hauena. Zenbait estatuk erreferendum moduko galderak egin dituzte. Gero estatuko konstituzioetako artikuluak aldatzeko legegintzako neurriak hartzeko. Eta bost estatuk esklabutzari buruzko galdeketak egin zituzten. Proposamen horiek konstituzio testutik esklabotza eta presoi izartzen zaien lan behartuak ezabatzea ahalbidetzen zuten. Alabama, Louisiana, Oregon, Tennessee eta Vermont estatuek bozkatu behartzuten esklabutza debekatzearen alde. Eta gertatutakoa sinetxi ezinik gabiltza. Louisianako 10-6 esklabutza mantentzearen alde bozkatu du. Datuen arabera, 800.000 presok egiten dutelan espetxeetan ordain sariri gabe. Eta horietako gehienak, The Innocence Project erakundearen arabera, beltzak dira. You hear freedom calling, calling me to answer. Gonna keep on keeping on. I can feel it in my bones. Bai, zalantzari gabe. Uste dugu gauzak asko aldatu direla, baina argi dago ez. Ba ez, Santurtzin beste eraso matxista bat jasandu emakume batek. Hori salatzeko elkarretaratzea deitu du Marin Matraka talde feministak ostegun honetarako arratsaldeko 7:00. Duela egun batzuk beste eraso bat jasan zuen beste emakume batek Santurtzin bertan. Urriaren 30 gizon batek laban batekin eraso egin zion bikotekidea zuen emakumeari. Emakumea ospitalera eraman zuten eta erasotzailea espetxera. Ba hori, marmotaren egunean bizi garela, baina dagoeneko ez gaudelo, esnatu gara, eta ez dugu eraso txikiena ere onartuko. Berriro ere komentario bat matxiruloaren ahotik alat bortxaketa bat zenbat dira gaur gizarte honek jipoitutakoa irainek ere indartzen dute normalizatutako matxismoa. Impunitateak ematen digu beldur gehien. Salatu eta salatuari gara, baina askotan justizia ez dago gure alde. Eta impunitatea azken asteko hitza dela esan genezake, Jose Barrio Nuevo barne ministroiak egindako adierazpenen ondoren, hitz hori bolo-bolo ibili da. Gerrazikina aitortu eta agindutako heriotzak hain lasai aipatzea, impunitate osoz bizi den pertsona batek soilik egin dezake. Gaur, bereziki pixutsuak egin zaizkigu Barrio Nuevoren hitz horiek. Izan ere, azaroak 10 memoriaren eguna da. Espetxetan naiz egadetan, ustekabeko tiroketetan, eraitxiak eroriak. Minak ez aldu mine materik, nori egiten dio kalterik. Aritzaren memoria.
Memoria egunaren ekitaldi nagusia Gogora Memoriaren, Bizikidetzaren eta Giza Eskubideen Institutuko egoitzan izango da arratsaldeko 6etan. Ekitaldian, Euskadin memoriaren gizarte eraikuntzarako oinarri partekatuak dokumentua aurkeztuko dute. Eta bertan egongo dira egileak. Unai Belaustegi, Eider Landaberea, Virginia López de Maturana historialariak, eta Josu Elespe, Maria Jauregi eta Axun Lasa biktimak. Kukai dantzataldeak ikuskizuna eskainiko du gainera, goizean Eusko Legebiltzarrak lore eskaintza egingo du 9:00. Pepek ez du parte hartuko aurten, kale egingo du, beti bezala. Horrez gain, etxeratek elkarretaratzea egin du goizeko 9:00 laurden gutxietan Gasteizen Loma Generalaren plazan, memoria eta aitortza guztiontzat lelopean. Salbuespenezko espetxe politikak memoria eraikuntzan duten eragina azpimarratu nahi izan dute. Zein dira, deitu gabe datozenak, zer nahi dute aita, zuzenean zuri begira. Zein dira, oiuka mintzo direnak, da norbaitek oroituko ditu etorkizun. Memoria kolektiboaren eraikuntza aipatu dugu eta horretarako arteak berebiziko garrantzia du. Gaia lantzen duten telesail eta filmak ugaritu egin dira azken urteetan. Aurten ikusi ditugu Karpeta urdinak, 918 gau edo 3. kuadernoa adibidez. Baina baita dokumentalak ez direnak ere. Pasaren urtean Maixabel, aurrekoan Patria, eta urteetan atzera egiten badugu 2008an Nire aitaren etxea. Baina defendituko du. Kenduko dizkidate ta eskuarekin defendituko dut. Eskuak moztuko dizkidate ta besoarekin defendituko. Pelikula hartan parte hartu zuen gure gaurko gonbidatuak, Arkaitz Gartziandiak eta gauzak zer diren, gaur aipatu dugun memoriaren ekitaldian parte hartuko duen Josu Elespere gorpuztu zuen Maixabel pelikulan eta oraintxe estreinatu berri den Azian ikus dezakegu. Kafea gustoko duen ala ez galdetu beharko diogu, baina aurretik gure geografiako irakaslea dator, Andoni Mateos Cabero. Hiria zer den eta zerk baldintzatzen duen aztertu genuen aurrekoan berarekin eta oraingoan hirien sorrerari buruz ariko gara, noiz eta nola gertatzen dira hiriek? Etxe. Eta nik, asteburukurako agenda prestatu dizuet, Kuadernoak prestapunteak hartzeko. Dena prest zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Azaroak 10 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi 2. kafera. Zuekin abendurako koreografia honi garapena eman barko dion emakumea. Oiana Maritorenak enbe arratsaldean. Arratsaldeon! Zuekin abendurako garapen horri heldu eta freestylean dantzatuko duen emakumea. Goiuri Ezeizarandi arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta dantza giroan sufrituko duena berriz, hizketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur 2. kafeak 476 du, arratsaldeak dagoneko 4 utzita, azaroak 10, gu 3, tira, urrengo 2 orduetan zuekin gozatzeko prest izango gara, ongi etorri, 2. kafean zarete, naiz irratien. Barkatu 477 du gaur 2. kafeak.
behin nor da norbera artez jarraitzen dut berez alde zarran sartzen nor da norbera. Atzo kantutzar honen bertsio akustikoa utzi ziguten etxekaltetarrek, dagoeneko gure saretan ere entzun dezakezuen kantu eta bideoa formato akustikoan aritu ziren Unai eta Iñaki, baina laukote izan genuen hemen eta gaurko saioa ere nahi genuen abiatu nor da norbera kantutzar honekin. Maite duten tarteari egin bar diogu orain leku eta hortarako Oiana Maritorenak genbek prest euki beharko luke bere maite duta, baina haren horpegian antzeman dezaker. Akaso ez dela horrela? Urte asko dira elkar ezagutzen dugula, Oiana. Egia esan bai, hemen ez dago sekreturik. Egia esan eneukan prest, onartu egin behar dira gauzak diren bezala. Baina abestia jarri dugu, Gorka Berri Txarraken marabillasen abestia, eta nik beti oso kutxuntzat izan dut abestia hau, baina batez ere niri akustikoan duen bertsio asko gustatzen zait. Eta denbora baten asko entzuten nuen, ez? Eta hitz egiten ari ginen arteak nola egin dezaken, kasu honetan memoria kolektiboaren eraikuntza horretan lan, arteak zenbatetarako balio duen, eta nik beti gogoratzen dut, adibidez Gaztetxea Iruñakoa Marabillas izena nondik datorren, hemendik datorkio, ez? Marabillas Lambertoren historiatik, eta askotan ez dakizkigu gauza hoiek, eta ze garrantzitsuak diren artearen bidez edo beste modu batzuetara ere, baino behintzat gogoratzea nondik gatozen, zergatiak eta pixkat historia hori jakitea, eta nik horrelako abestiak maite ditut, ze pixkat ikustarazten dizute hori, eta gero ere norberaren esku dago hori urrengoei edo nolabait pasatzea, eta horretan ere bakoitza daukagu gure lana, eta niri adibidez besti hau ikasleekin euskaltegian adibidez lantzea gustatu izan zain noizbait, eta iruditzen zait garrantzitsua dela ere gero guk nolabait horri bere bidetxoa egitea, eta orduan maite ditut artearen bidez horrelakoak egiten direnean. Maite ditut. Nire maite duta txio batitik abiatuta egingo dut. Mikel Garzia Idiakezek txiokatu zuen duela egun 2 edo 3 honakoa. Euskaraz ari garelako harritu eginda mendian gurutzatu dugun gizona. Zuek etzarete hemengoak, bai, irungoak. Baina kalekoak ez. Bai, kalekumeak. Baina zuen gurasoak nongoa dira, hemengoak ez. Eta maitzen dut txioa esanez, errealitateak ez ditzala zure aurriritziak izorratu. Eta asko gustatu ditzaidan ze deno ditugu aurriritziak, ni naiz guraso euskal hiztunak eta euskal herritarrak ere bat baita bestea ez dituen bikote baten semea eta euskaraz bizitzeko hautua eta arrotasunez egin nuen eta egiten dut, eta ez dut sentitzen inork nik gehiagi ipaitzen nauenik euskaraz entzuten nauenean edo baina nik neuk nahi gabe eta ez da aurriritzi txar batetik, baina euskal hiriburuetan norbait euskaraz hitz egiten entzuten badut, begiratu egiten dut empatia puntu batetik edo ez dakit nondik egia esan, baina tira, euskaraz ari dira eta poza ematen dit, zoritxarrez gauzaiek poza ematen dutelako. Baina urriritziekin daukagun hori eta nongotarrak eta kalekoak ez, eta euskara txukuna egin ezkero badirudi 17. abizena ere euskal duna behar duzula, eta tira, ez dakit, konektatu noen txio honekin, eta maite dut, Mikel Garzia Idiakezen txio hau, eta gero gari garaialdek erantzun zion, eta grazia asko egin zidan. Olakoetan polita izaten da, gezurra izan arren, honako erantzutea. Ez, gurasoak palentziakoa ditut. Eta gustatu ditzaidan, beraz, hori xedan ere maite duta. Eta zuriago, Juri? Begira, ni aziburu hontan, egon naiz lagun batzuekin kanpoan urruti, oso urruti, Sorian, herri txiki batean. Barkatu, esan dezakezu ere, ez, gurasoak Soriakoak ditut, horrek ere balioko luke. Jakin izan manu lotura ingurizuke. Begira, zara azkarribili. 27 piztarleko herri txiki batean, oso azeburu polita pasa dugu, eta junginen, unibertsitateko lagunak, eta lagun bati zerbait gertatu zitzaion, eta orduan ni hasi nintzen, laguntzeko gauza batzuk egiten. Bizkizte kontatu nahi zer, baina, total. Gauza bat gertatu zitzaion, eta orduan niko nintzen korrika, en plan laguntzera. Eta orduan berak esan zidan, eske zea totalmente txika campamento. Zea, udalekutako neska.
Ze, aukertatu zait, eta korrika juntzara, bazenekien hau eta hau egin behartzela, eta ez dakize, eta hori soilik egiten duzue, udalekuetan begirale izan zaretenek. Eta orduan sentitu nintzen, Txika kampamento. Eta gaina pixkat arro, ze ni oso gustora izan nintzen begirale urte luzez, udako kampamentoetan, ikastortean zehar, eta haizu gustatzen zait txika kampamento izatea, eta azken aldian, nebinen, initzela oso baliagarri sentitzen nire bizitzan, lanean, etxean, harremanetan, eta momentu horretan sentitu nintzen en plan de, lagundu diot, ze ondo. Orduan, oizu, hoxe, une hori maite dut. Ez dut bertsio akustikoa topatu oiena? Bai, nik askotan entzuten nuen YouTubeen bat, ez dakit, telebista programa baten egin zuna, Televisión Españolan uste dut, okerrezpan hau. Eta gaineanik ere, igual bereziki konektatzen du, famili naparra izan da, ez dakit badago zerbait. Ez larra, bueno. Bai, noski baietz. Ikara, bortxaren bigarren izena zein dira deitu gabe datozena goan dut orain aspaldiko aholkua ez dira erraren iradelena da norbaiteko noituko ditu etorkizunian anzturaren zingira ontan itxo dituztenak abesti berriren batian zuaitzarren azaletan argaren zilarruretan iluntzetan ostikoz bota digute atea zein dira Eta hemen ginela paiola entzuten, iritsi da Andoni Mateos Cabero gure laborategira, eta baliatuko dugu oraindik kantu hortxe genuela, ari maite duta eskatzeko, ze prestatuko zuen, hau mutilfina dago guri azterketak egiten dizkigu, baina berare etxeko lanak egin deturtzen da. Arratsaldeon, Andoni. Arratsaldeon. Maite duta prestatuko zenuen, oain ni gaizki zutzi, Betxetutan eukan, atzotik. Hora? Konta iguzu zinen? Bueno, nik uste desberdina, ez dakit noizbait hitzein izan da hortaz. Asko estresatzen naizen momentuetan, edo lanez karga indana honen. Nere ohitura da Amarotzekoa naiz, Mentolosako auzo txiki batekoa, eta Amarotz eta Txaramarten dau bideska, nik uste bastante ez ezaguna dela, Tolosarrentzat, eta hobeto ez ezaguna izaten jarraitzea, bere xarma hortan datza. Abitzen naiz. Vale, barkatu, Bota. Zuk etxetik ateratzerakoan bide hori hartzeko, Bai. abia puntua maldangora egiten duzu ja aportaleti bertatik, Bai. Vale, eta gero izan puntu bat eskubitar hartzen duzu. Bai. Informazio asko gehiagotan behar, baina... Ez du gehiago mango. Ados? Hoixe, hortik nabiatzen naiz, eta ja behin maldatxo igota nahiko erosoa da. Dalako, pixka laua berantza egiten du, txarama iritsi arte. Eta sartzen zea baso itxi baten, errekan soinu entzutezu pixkat, erreka beraxego dago, baina oso kilometro gutxi ingoituzu hoi guztia, hola modu zirkular baten inda, baina deskonektatzeko balio dit pilo bat. Eta maite dut momentu hoi. Ateatzen naizenen eta paseo ematen detenen. Etxea beste modu bate bultatzen naiz. Ze ona. Denok behar ditugu horrelakoak eta egia esan, esango nuke azken egunetan nik ere bizi ditu dala, inguruen ikusten ditu dala, hola estres, antsietate giroan da biltzanak, eta bai, nik argi aldaketari ere errua bota diot, horrek eragin desente du negan, eta gaur goizean eguzkia. Bihar azkeneko eguna, Inigo? Bihartik aurrera, urrengo astean, ja,
ez dizutuzten argia aldaketa aipatzen. Jo, nik egia esan, urtarrilaren 8, 9, 10 arte, pairatzen dute, tristura, sistemiko bat. Aikoa da ino. Orduan antzekoa da, segunak oso motzak dira, baina behintzat esperantza baduzu, jakin badakizula, behintzat zientifikoki edo, eguna ja luzatzen hasi dela. Ez, goizetik luzatzen du gehiago, bueno, tira, baina ja luzatzen ari da. Hor bizitzen saiatzen gara. Vale. Bihar pixka gehiago? Eta listo, Entzule, ni aski izateko jaio nintzen, eta bigarren kafeango jurirekin topo egin, eta aski izaten. Nik entzulen gatik esaten dut, entzuleak ere nazkatuta daude, Beraiek ere akaso ni bezala sentitzen dira, eta empatizatzen dute, Ez, baina agian horrela sentitzen dira, eta ez dute behar, zuk arratsaldeko lauetan gogoratzea, zegaizki, mendik ordu terdira, ja gau itxia izango da. Iluntzen hasi dudaneko. Arratsaldeko 4 eta 26 minutu izango dira 6 segundu barru, gu 6 ezkara, baina 3 bai, oraintxe, zuekin urrengo ordu eta 24 minututan egoteko. Esandakoa Andoni Mateos gurean dugu, bere maite dut entzun dugu, eta bagoaz, arekin hirien bideak egitera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Él corría, nunca le enseñaron a andar, se fue tras luces pálidas, ella huía de espejismos y horas de mar. Aeropuertos, unos vienen, otros se van, igual que Alicias en ciudad. El valor para marcharse, el miedo a llegar. Zuko juri badakizu Vetusta Morla kantu honi izena emateko erabili zuen Kopenhage hiria noiz sortu zen? Ba ez, egia esan. Ez naiz iritsi. Kopenhagera. Ez zara iritsi? Ez? Ez zara inoiz egon? Hori da. Ados. Ez, abitu naiz, bruizoinka, baina iritsi, naiz inoiz iritsi. Nola ba? Nunca saber. Ba, Wikipediaren arabera 800. Urtearen inguruan hasi zen hor antolatzen, arrantzale herri txiki baten inguruan, gero 1300. Urtean Danimarkako kapital izan zen, Roskilden ordez, eta orduztik hiriburu izan da Danimarkan. Eta hau esaten du nik, eta entzulea pentsatuko du. Bueno, gauza zailegia Wikipedia hartu eta olako zerbait begiratzea, ez lasai. Besterik gabe, gaur hirien inguruan hitz egin behar dugu. Lehen hiri estatuen inguruan eta hirien sorreraren oinarrizko ezaugarriak aztertuko ditugu. Joan den astean, ez duela 2 astean Andoni Mateosekin aritu ginen, hain zuzen ere, hiria zertzen, hiria zerke baldintzatzen zuen, zerke egiten zuen eremu bat hiri edo zer ulertzen genuen, bakoitzak hiriaren inguruan, eta gaur, hiriari heldu behar diogu, baina beste modu batera, hain zuzen ere, hiria momentu batean hasten delako hiri izaten, gutxi gara bera gaur ulertzen dugun moduan edo. Eta uste dut hortik izango dela gaurko ikasgaia, Andoni Mateos irakaslearen eskutik. Gaurko saioa. Bueno, hiri heldu behar diogu, eta esan da bezala, ez aurrekoan utzi genuen hor pendiente, jarraituko dugu eta gaur helduko diogu, orduan utzitako bideari Kopenhageraino ezkara iritsiko, baina bidean utzi genuen eta bidean jarraituko dugu. Hoi da, Kopenhage baino pixkat atzeago, ingo du Kopenhageko sorrera baino atzeago, bai? Esan dezu 800. Zortziron, kristondorengo 800. Urtea. Bueno, Atrasio jongo. barka dieza dela entzuleak, Wikipedian biztaizu azkar bat egin dut kantuarekin lotura egite aldera. Ez dago hemen kazetaritza ikerketa edo zehaztasun gehiagirik, hola, bote promptuan. Egin dute, lotura graziosoa egiteagatik, barka jazue. Baina pista bat eman digu Goiurik, Goiuri Andonik desente atzerago egingo dugula. Bai.
hiri kontzeptua, ez da egin noraino... Oso atzera. Oso atzera egin barko. Ez dula esperoko, batzuk igual ez dutela esperoko. Gaur geografiako azterketa dauki barrean historiako azterketa daukagu. Mix, esango nuke. Mix. Bueno, garai batean, ikastetxeko, lehen hezkuntzako liburuetan, geografia eta historia elkarrekin ez ziren etortzen? Gizarte zientziak direnak, geografia eta historia. Hori da. Eta unibertsitateen bere garaien, geografia eta historia ikasten zan. Lizentziatura garai hortan. Hori banandu zan, eta aparte dijoa. Beraz, geografiak badu oraindik ere izango du, karrera unibertsitarioak, graduak historiatik pixu bat, eta historia geografiatik pentsatzen dut. Gradu humanistikoa da. Da banaketa horietan beti geratzen da, bata bestearen zatitxo batek. Claro, baietzu. Tira, lehen hirien sorrerara egingo dugu salto, eta orduan kontatuko diguzu, noraino egin bar dugun salto, ze aurreratu diguzu, baten batez ustean harrapatuko genuela. Bai, historia hitza sartuta. Esalditxo bat, historiarik gabe ez dagoela hiririk, nik uste, okerrez bali mana dela aurreko saion hola bukatu nun, edo holako esaldi batekin bukatu nun, hortaz, horrekin ja nahiko pista emate dugu, ez? Historian atzea inbeharko dugu, lehen hirin sorrera hoi ikusi alizateko. Eta azkenen ikuspuntu historikoi beharrezkoa da, baita ere gaur egungo hirian olakoa dan, ez? Ze erentzia jaso deun jakiteko, bai, oinarri nagusitako bada, bai, hiri realitatea, dauken forma, gaur egungo forma batez ere eremu zarrena, bai, alde zaharra horiek, nun kokatzen dien baita ere jakiteko, edo zein tokitan ezpaitiako kokatzen hiri horiek. Eta dudik gabe, gaur egungo hirigintzak, lurralde antolamenduko ikerketa guzti horiek, hoi guztia oinarri eduki behar dute, kontutan eduki behar dute, bestela aurretik emango du hiriaren identitate kultural garrantzitsu hori, hortaz oso garrantzitsua da. Hortaz, horri jarraituta, faktore nagusi batzuk hartu behar dira kontutan, bai, hiri bati hasiera emateko edo hiriaren sorrera hori hasiera emateko, bai. Gizakiaren historian zehar evoluzioa handi bat egondala, milaka urtetako kontua da, baina lehenengotariko aipatu beharko genuke ezagutza tekniko instrumental bat, hiri horietan hiriak sortu alizateko gizakiaren habilidadeen aurrerapen bat bezala egontzela esan behar da. Adibide nagusitako bat eta garrantzitsutako bat da domestikazio prozesu hori, bai, sedentarizazio garaiarekin batera dijoana, abeltzantza, nekazaritzaren sorrera, hoi guztia, baita ere lehenengo herramienta fisikoen sorrera, esango genuke batez mineraletatik ateratako lehenengo produktuak, bai, lehenengo hirietako egiturak sortzeko beharrezko gauzak zian. Dudik gabe aldeko ezaugarri geografikoke baita ere kontutan hartu behar diteu, hau da, leku emankorretan kokatu behar dira, leku estrategikotan ezin dira edo zein tokitan jarri hiri horiek, bai, azkenen lurrak guri lehen gai oso garrantzitsu bat emategu, lehen gai hori balin badaukagu, erresago sedentarizatuko gagu toki hortan eta abantzatzeko aukera edukiko dugu. Horri lotuta, estruktura soziopolitiko bat. Azkenen atzetik dago sozietate bat, gizartearen egitura komplexu bat. Bai, hoi dijoa pixkanaka sortzen. Elitea dala, nekazaria dala, merkataria dala, herritar xumea dala, hau da, jerarkia bat sortzen jungo da, lehenengo asentamentu hoietan. Jerarkia horrekin eta biztanle pilaketa horrekin dentsitate bat. Dentsitate kopuru bat, gizatalde kopuru handi bat. Horrek ere sortuko du, nukleo garrantzitsu eta potente bat. Erlazio komertzialak esango genituzke baita ere, merkataritzarekin jaipatuta bezala, egitura sozioekonomiko, soziopolitiko horrekin. Defentsa, bai, eremu gotortu bat, azkenen, etxaien beldur ziren, oso garai, komplexu izan dira historian zehar, demanda asko, lehia asko, orduan, lehenengo egitura arresituk, orduan bildu beharra zaukaten toki baten, estrategiko baten, elkarren arten babestu etxaiarekiko. Hortaz, oire kontutan hartu behar da. Horregatik, oso hiri moderno direnek ez dute horrelako arrastorik, ez? Estatu batuetan adibidez, esan dut estatu batuak goiuri bertan asko ibili delako, eta nire bai, hiri moderno xamarrak ikusten dituzu eta residenzial xamarrak, eta hor ez dago ezer, ez dago iaia kalerik, ez dago aldezar sentsaziorik edo zentro... Bai, horretik esan dut, historiarik gabe ez dago hiririk, ez da
historia badaukate hiri horiek, baina historia oso kontemporanea, oso rezientea. Baina historia benetako historia, antzinako historia horren falta daukate herri horiek, orduan kulturalki ere oso desberdinak dira. Dakizu. Sí. Baina gero anekdota bat netaz parra egin dezazun. Bale, nik hola bitxikeria bat. Nik ikusten nuen telebizako lehiaketa bat, eta telebizako lehiaketa honek dauzka bertsio asko. Dauka bertsio estatu batuarra, japoniarra, brasildarra, espainiarra ere bai, bueno, pila bat. Eta orduan nik ikusian nituen bertsio batzuk, eta esan nuen nahi, gozez geratu naiz, beraz bertsio estatu batuarrarekin hasiko dut. Ikusten hasiko dut. Eta joango direlako hiri superzarretara, ez joango direlako munduaren beste puntara. Bai. Pentsa, ze sentsazio gutxi duten horrekin, zahartzaroarekin edo hirien adinarekin, behin nebilen Kalifornia inguruan dokumentaloa grabatzen eta pasatenara joan nintzen, pasadina, eurentzat ez. Eta bertan nire itzordua euskaldun batekin grabatzeko zen, hemen justu erdigunean, pasadena erdigunean badago kafetegi bat, eta bertan taberna batzuk, eta hor gehiatuko gea kafetegi hontan. Eta ni banindoan ara, eta 2013 urtea zen, ez dakit Maps mugikorrean atzerritar bezala ainerrez baote zenuen, baina egia nik ere izan dudala inoiz tentazioa askotan kontatuta guztot irratian, bidaiatzerakoan Google Mapsen pendiente egiez ibiltzeko, eta asko jotan mapa etxean ikusi eta saiatzeko iristen lekutara, bestela galdetu da pixkat pantaiatik buru altxatzeko, bestela. Eta orduan hasi nintzen gandetzen pasadenan, sorry, to arrive to the downtown ez, nik ala nuen buruan ez, downtown zentroa ez, eta baina hartu behar dezu garraioa, bestela oso ruti dago, eta nia, pasadenan hain urruti hau zegoenik, baina tira, bale. Eta orduan hartu hau eta lau parada dia. This one, the next one, I'm going there, so, noara, etorren erekin, ez, eta montatu nintzen, eta laugatean konturatu nintzen, distantzia horatzala posible, eta ni Los Angelesera bidaltzen ari ziala. Ze downtown, beraientzako zentroa, Los Angelesen bakarri zeon. Pasadenak ez zauken downtownik, eta ez dauka. Periferia zabala eta jazta. Hori da, eta bueno, bai, lau kale horre pixka taberna batzukin, baina hori ez da downtowna. Ez dago zentro kontzeptu hori, eta batean izan zen, noari zea juten, jetxi urrengo trena o metro ez da hizo sondo zertzan bueltan hartu, eta ja deitu nion tipa honi nerea urgoitiri, nahizun nerea, uste dut hemen tontuan Arzotxuek dagoz. Egiten nabilela, eta baina, oinez iritsiko zaiak eltokitik, hortxe dago, eta zan, parean, etzegon beste zer, eta baina ez daukate aldezarrik, eta ez daukate zentro sentsaziorik. Eta hori jakin behar da, bestela tontuan eitezun bezala. Beraz, ez da egite gure anekdotekin Andoni nora eraman dugun, baina urruti distantzian eta urruti historian zeorgen biltzen, ez? Gotorlekuaren, babestu beharraren ezaugarri hortan, ez? Sortu zirela, harreman sozioekonomikotetik aratago ere, hirien ezaugarriak edo, ez? Hoi da. Eta azkeneko faktore nagusitako bat, nik uste munduko toki guztietan da erlijioa bera, ez? Erlijioa ez da ulotu behar kristautasunakin, erlijio pile bat ondia historian zehar, eta herrialde batzuk, herrialde politeistak izan dira, erlijio bat baino gehiago gurtzeko, jeinko bat baino gehiago gurtzeko tendentzia uki dute, orduan horreke bai, bere kutsua emango dio, bai, templua, gurtzeko lekua, leku santu hori, bai, edukitzea. Hortaz, faktore guzti horiek kontutan hartuta, hirien tendentzia, hirien eraikitzeko tendentziak bi adar bezala uki ditu. Bai, deitzen zaie hazkunde organikoa edo hazkunde planifikatua. Bai,
azkunde organikoa ez dauka zerikusia zabor organikoarekin, bai? Esan nahi du, modu naturalean patroirik gabe, antolaketa konkreturik gabe, eraikitako hiriak. Hau da, sobre la marcha, eraikitzen joan dean hiri horiek, elementuak gehitzen joan dean hiri horiek. Aurreko faktore guzti horiek kontutan hartuta, baino inungo patroirik gabe. Planifikatuk aldiz, izango genituzke herri horiek modu geometriko baten antolatzen dienak. Bai, kale zuzenak izan, plaza bat erdian eta hortikan marra zuzenak edo horti zuzenak atera, eta hola ere egitzen jutea. Adibide bezala, organikon arten gaur egun adibidez Iberiar penintsulan aldezar organiko desente dauzkagu. Batez ere musulman garaiko egitura horiek, Toledo izan daiteke, Sevillako aldezarrak, oso kale irregularrak dira, kurba askokin, badia kale batzuk. Oso estuak. Estuak, ez daukazu baita ere irtera, igual sartzen zea kalen baten, eta buelta erdi eman berdezu, eta buelta. Horiek izango lirateke hazkunde organikoko aldezarrak. Planifikatuak aldiz, urrutia joan gabe, Donosti eraiki berriko aldezarroa da, zuten ondorioz, dena asuntxitu zutelako, eta kaleak zuzenak dira, ia, bale? Modu zuzen baten eraiki dira patroi bat, plano bate onda atzetikan, antolamendu bate onda, eta horren arabera eraiki da iria. Hoi izango liake, iria gauzken bi forma nagusiak. Lerro zuzenak aipatu dituzenen, azkunde planifikatu izan duten hirien artean burura etorri zait Bartzelona, ez? Bartzelonaren aireko irudi hori, diagonala eta paralelak eta hortik abiatzen diren kaleak, ez? Oso adierazgarria dira. Bartzelonako adibidea da, Bartzelonako zabalgunei deitze zaio, justu komentatu duzu, noi? Donostik bere zabalgunea dauka, zabalgunek ja garai hortan dena planifikatu kitezan, baina bida adibide oso argia jakiteko zer dan planifikatutako hiri baten atzen egotea. Eta hortikan, nik uste hori dala oinarria jakiteko zein dan ezaugarri nagusia, hirien sorreran ezaugarri nagusiak. Eta hortaz, pixkat oraindik eta atzerago egin behar da jakiteko nola hasi izan gizartea modu hori aldatzen, ez? Bizitzeko modu hori aldatzen. Hasiera esango nuke pixkat paleolito inguruan, ez dakit kokatzen zaten paleolitoa, beti nastu ez, beti asoziatze dugu akoazuloak, ez da oso gauza gutxikin aurrera itezuten gizatalde, neurri txikiko gizataldek ziala, bai paleolitikoan eta bai mesolitikoan, hau da, gutxi gora era, paleolitikoa 2,6 milioi, 12.000 urte, eta mesolitoa 12.000, 9.000 urte, bai, bolada bietan, migrazio handiko garai batzuk zian, non gizartea alde batetik bestera ibiltzen zen, leku konkretu eta egoki baten bila, beti. Hoi pasata gero, neolitoan, bai, ja klimak, egoera egokiago batengatik gizartea modua aldatzen du, bitzeko modua aldatzen du, nekazaritza, abeltzantza, bai, lehenengo, esango nuke, dinamika aldaketa hori sortuko da. Sedentarizazio prozesoi hasieran esan detena. Hortaz ja, gizarteak erabakitzen du leku konkretu batzutan geldi gehatzen bolada batetaz. Hortaz ja, asentamentu bat, bai, hau da, lehenengo nukleo bat. Ez dio dituko hiri ere ez, baina, lehenengo revoluzio neolitika, inglesez first urban revolution esaten zaio, urban komila artean hartuta, lehenengo asentamentuk direlako. Hori kontutan hartu behar da, ze horren ondoren, brontze aroan, gutxi gora bera, ja hasiko dira modu serioago baten leku finko bat hartzen. Eta horiek bai hartuko genituzke ja lehen hiritzat, bai lehen zibilizazioekin lotuko diteun lehenengo hiri eremuak, bai lehen hiri zibilizazioak. Mundu guztian ez dela modu berdinan emango, bai, hasieran ekialde hurbila, gaur egungo Siria, Irak inguru hortan hasiko da azten dinamika, hiri dinamika hori, Euskal Herrian oraindikan pixkat atzeratuko egongo gara, baino ez arrazoi ekonomiko batengatik, ekonomia oraindikan faktore horietzenen hola gaur egun ezautzen bezala ezautzen, klimarengatik batez ere, klimaren baldintzaragatik. Eta hori esan behar da, badala lehenengo koxka hirien sorrerantzako eta lehenengo zibilizazioentzako. Hortaz, zibilizazio hitza termino, pixkat zail hori definitzeko garaian ez dakit zuei burua etortze zaizuen ze izan daiteken zibilizazioa, o ze esan nahi duen zibilizazio hitzak, ez dakit. Ez da erreixa igual definitzen. Ez, baina pentsatzen dut hiriarekin lotura duela, ez? Bai. Zibizetik torriko den hitz badela, ez dakit, ni hemen irukoa botatzen ez.
Ze, claro, aurrekoan, iria zer dan. Orain, zibilizazioa zer dan. Eske, Bai, aurrengoan ekarriko ditu laranja dozena eta jarriko gaitu hemen malabarak egiten. Bai, edo egia eta gezurraren arteko galdera filosofikoak edo. Bueno, berai dagozkionak egiten dizkigu hortarako da geografoa, baina bai, nik zibilizazioa esango nuke bai, hiriaren inguruan antolatutako gizartearekin edo zerikusia duela. Baina hitzak berak sustraiak hortara lamarako zibiz, hiriare, ez da egit? Niri zibilizazioarekin etortzen zait burura, morrela ez, igual mendiko errepide galdu batean orduak eta orduak pasatakoan esaten duzenean, ea zibilizaziorik aurkitzen dudan. Guretzat zibilizazioa bada hartalde baduen baserri bat. Hori da. Bai, azkenen atzetik daolako, termino horren atzetik dago ohitura bat, kultura bat, sozietate bat, gizarte bat, bai, eta biltze gaituen toki bat, horri deituko dieu zibilizazio. Gaur egun oso globalizatua da zibilizazioa, ez da asko homogeneizatu da. Baina, bueno, Euskal Herriak egia esan bere neurrin oso zibilizazio desberdin bat izan gaitezkela konparatuta mendikan 200 kilometro eta 300 kilometro daukagun beste herri nukleo batekin. Hau da, kultura dago atzetikan, kulturaren oinarri hori oso garrantzitsua dela, izaera garrantzitsu baten baten diolako leku bati. Eta azkenen erlazio horrek sortzen du zibilizazio. Hoi izango zen gutxi gora bera, definizio simple eta orokorretako. Beraz, kulturak hemen badu pixua. Kultura zabal-zabalean ulertuta badelako azkenean hori guzti ez, ideiak, ohiturak, sinesmenak eta zautzak eta... Hoi da, horratzetik dagoen guztia. Egia eta gezurra den, artean dagoen marra jazpina. Bueno, hoy nik uste argi geldituta bastante argi gelditu da. Bai, Imarko deu salto. Historia aurretik, hau da, esan deu paleolitoa, neolitoa, historia aurreko garai horietan gabiltza, pixkat historia aldera. Zergatik historia, eta hoi hola definitu hoi da, bale? Historia aurrea eta historiaren arteko desberdintasuna da, lehenengo idatzik azaltzen dian momentutik aurrea, historia atzatartzen da, bale? Historia aurrea atzean utziko deu, eta horregatik dijo atzetik baitare zibilizazioa, bai? Eremu zibilizatu batzutan, modu jerarkikoan, patroi nagusi batekin, kultura, erlijio batzukin, dinamika berri bat hasten da. Orduan, nun ematen dira mundu mailan lehenengo zibilizazio garrantzitsunak, nagusinak, zerrenda bat itealdea, lehenengotarikoa eta nagusinetarikoa da Mesopotamiakoa. Nik uste hau eskolan eta ikasten bai. Tigris da Eufrates arroetan kokatzen da, gaur egungo Siria, Irak, komentatu gutxi horaren unazten dinamika hori, Kristo horretik 5.000, 3.500, 3.000 tarte hortan hasten da garatzen, zibilizazio berri hau, bai? Horri jarraituta Egipto, beste leku desberdin baten, pixkat urrutixego, baina ez dago hain urruti, gero ikusiko dugu ze adibide jarri ezakegun asko zer urrutigo da ona, bale? Egipto denogatik ezaguna da, Egiptoko zibilizazioa, nolako eraikinak, nolako monumentuak altxatzen zituzten, bai? Batez Nilo arroaren bi ertzetan, baldintza klimatikoak eta lurraren baldintzak oso egokiak zialako bertan eraikitzeko, duela 3.000 urte kutxura bera. Urrena Indo arroan Arapa zibilizazioa, baita ere zibilizazio oso garrantzitsu bat, bai, oso gotortua, oso jerarkizatua, erlijioarekin eta gurtzarekin, zibilizazio potentea da. Izango zana, gero Grezia, gaur egungo Greziako, Kretako irla horietan Minostar eta Mizenastarrak baita ere ezagutzen ziran, bai, gaur egun leku horietan aztarnak baindikan ikusi ditzakegu. Txina, jarriko genuke jarraian, oin dela, Kristo horretik 1200 urtean, gutxi gora bera, zibilizazio horren aztarnak ez dira oso komunak gaur egun, bai, izan ere bertan Txinak eraman duen industrializazio eta hiri garapenak aurretik dena eman du, baina, badakigu bertan zibilizazio oso aurreratu bat zegoela, eta azkenik, bai, gutxura era testu inguru hortan, bai, 1200, 1500 tarte hortan, Kristo horretik, maiak, inkak eta aztekak kokatuko genituzke,
Eta hemen berezitasun bezala, bueno, hauek kokatzen dira Amerikako kontinentean, Amerika erdialdea, hegoaldea, gutxi gora bera. Hor kuriosua da, nola, hain urruti lehenengo zibilizazioak, bai, Mesopotamia, Egipto, eta bar, hoiengandik hain urruti egon, eta alare patroi berdina. Hau da, jakinda, garai hortan oraindik komunikazioak edo ez zeudela, edo balin bat zeuden, ez dakit oso ondo argitu dan... Elkarren berri ziurrenik askotan ez zuten izan, no? Hoi seguru, bai, eta balin bat zuten ere oso gutxi, baina ez dut uste. Hortaz, patroi berdina mantentzen zan kontinente oso desberdinetan, piramideak berak eraikitzen zian han, hau da, Egipton piramideak eraikitzen dira, eta ia komunikazio gabe edo komunikazio gabe munduko beste punta baten piramidek eraikitzen dira, erlijioari zuzenduta gainea. Ez dakit, hor kuriosidade handi bat dago, bai, nola dago, konexio bat bi kultura hoien artean, bai, kultura desberdinen artean. Orduan orokorren zibilizazio guzti horiek, hiri zibilizazio guzti horiek, bueno, ezaugarri komun batzuk zituzten, hitz egiten nahi gehan bezala, ezta? Oinarrian hirigintza primitiboa zan, bai, oinarri nagusi bat esan behar da hirigintza organiko bat jarraitzen zutela, bai, inongo patroi generalik gabe, bai, baino bazeuden elementu geometrikoak, eta hoi da adibidez, piramiden asunto hori. Egipton inkak, maiak, aztekak antolatzen zuten hiriaren zati bat zan. Eta zuzenduta zijoan hilentzako, hilen hiria deitze zitzaien. Baino herritarren hiria aldiz modu organiko baten eraikitzen zen. Garrantzi gehiago ematen zitzaion. Hilen hiriari gure beraien egunerokotasuneko leku horri baino. Hau da, egunero bizitzen zian leku hortan eraikinak buztinezkok, zura eta olako elementu oso sinpletatik eraikitzen zituzten, baino aldiz monumentala, ongi antolatua, txukuna, garrantzia handikoa, hilen hirientzako. Hortaz, hoi kuriosoa da, gaur egun, hoi pixkat guztiz aldatu da, tendentzia hori. Horri jarraituta, bai, desberdintasun handi horri jarraituta, militarizatua ja komentatu du, ez? Gotortuta egotea, arresituta egotea, orduan lehia handiko garaiak zian, kompetentzia handiko garaiak, hortaz, elementu, militarizatu oso potenteak ere egitzen zian, bai? Ja, gero, denboran aurrera junela, egia da gure ideian beti daukagu erdiaroko arresiak eta bar, esan behar da garai honetako defentsa sistemak konplexugoak zirela, bai, potentegoak zirela, hortaz, etxaien beldur oso handia zeukaten, orduan. Zentzu hortan, bai antolatzen zuten oso ondo behaien hiria. Berriro adibidea, beraien egunerokotasuneko bizitza modu irregular, organiko batean eraikitzen zuten, baino, erlijio eta defentsari zuzendutakoa oso ondo antolatzen zuten. Horri garrantzia handia ematen zioten. Eta, azkenen oinarri bezala hartuta desberdintasun hori, bai? Hilen hiria eta bizidunen hiria, bai? Eta adibide bezala ekarri nahi nizkizuen netzako bi garrantzitsu edo, ezaugarri garrantzitsunak dituzten bi zibilizazio, horietako bat Mesopotamia aipatu duen lehenengoa, esango genuke, garrantzitsuna izan daitekena, oso gizarte hierarkizatu bat mantentzen zuten, bai? Errege batek gobernatuko zuen, ja jende kantitate bastante, bai, 1000-tik gorako milaka biztanle bizi ziren toki horietan, pentsa esaten nahi geha, 3000, 4000 urte Kristo aurretik, hau da, oso zarra, garai oso zarrak dira, aspaldiko garaiak dira, irregularki eraikitzen zituzten behien hiriak Mesopotamiarrek, arresituak dudigabe, eta tenplua erdian, elementurik garrantzitsuena hiriaren erdian, horren inguruan gainontzeko herritarrak. Azkenik, Indoaranekoak aipatuko nituzke baita ere, bai, Harappa, Mohenjo-Daro izeneko herriak, gaur egun horiek oraindik existitzen dira, bai, elementu arkeologikoak, esparru arkeologikoak besterik ez dira, baina handik ibiltza alin bagea, nik nahiko nuke jun noizbait eta ikusi, bai. Bertan pilatzen zian 30.000, 40.000 biztanle, bai, astakeri bada, Tolosak 20.000 justu dauzka eta petxatze dugu kriston toki baten gaudela. Pentsa, oin dela, Kristo horretik 4.000 urtetan, 30.000 biztanleko hiriak existitzen zirela. Eta garai haietan, Euskal Herrian zer izan gertatzen, Andoni? Garai hortan, esan deten bezala leheno, klima aldaketa handi bat. Atzerago ibili ginen hemen. Hoi da, atzerago gento zen,
klimaren baldintza oso desberdinak zirelako, hortaz, gu bolada hortan, momentu hortan, eginen ateratzen kobazulo arpeetatik. Ea glaziazio bai, garaian edo? urtzen nahi zen, orduan gure hegoaldia modu epelago baten, epelagoa genukan, eta hasi ginen kanpoan, kokatzen, leku estrategiko batzuetan. Eta horra hasi ginen lehenengo asentamendu txikiak sortzen. Zurez, buztinez, harriz, baino evidentzia horiek oso txikiak dira. Egia da denborarekin, eta, brontzearoan gutxi gora bera, 3.000, 3.500, 2.000 tarte hortan, hasten dira eraikitzen ja benetan lehenengo herriskak. Eta hori arroan dauzkagu desente. Bai, hasi Donosti inguru hortatikan Hernanin daukagu bat, urrungua eta potente eta garrantzitsu bat Anoetan Basagain, ezautzeztu nantzat altxor bat, gaina oso musealizauta dago eta oso politia ikusteko, Intxur Tolosan bertan, hor Alegi eta Tolos artean beste herriska bat, eta jazian lehenengo herri gotortuak, eraikinekin, kaleekin, nekazaritzarako eremuekin, abeltzantzarako eremuekin, hortaz pixkanaka hemen hasten gea, baitare dinamika hortan sartzen. Baino esan behar da, ekialde hurbilen beste nivel baten daudela, hau da, kantidadeak eta volumenak asko handiago diela. Goiuri, azterketa orain. Vale. Baina, apunteekin. Apunteekin. Vale. Zein dira aipatu eta garatu laburki lehen hiri asentamenduen ezaugarriak. Jo, hor dago. baina behiratu. A ber, hirigintza oso primitiboa, gehienak organikoak zirela, baina batzuk ezaugarri geometrikoekin, Egipton edo maiak, inkak edo aztekak erakusten zizkigutenak. Gero, hiri espazioen hierarkia sozialak markatzen zirela, hilen hirieremua, elitea, ria. Zibilizazio militarizatuak, struktura defentsiboen garrantzia, horre dena oso antolatua, eta gero, bi eremu bereizten direla hirien. Eta zuko dena eratute balin badiozu irakasleari, Andoni jarriko dizu, Amarreko. Bale, eta guain ikingo dizut, azterketa. Vale. Lehenengo hiri zibilizazioak non eman ziren? Lehenengo hiri zibilizazioak... Baina behidatu gabe. A ber, esango dizut. Mesopotamian ekialde hurbilen. Egipton bertan gainera piramiden sorrerak kointziditzen du beste lehen hiri eremu batzuekin. Maia, aztekak eta inkak Amerika zentraletik beheruntze, egualderuntz hasten direnean, eta hor konkista guztian, batez ere maiek bereziki, erabiltzen dituztelako oso antzeko elementuak, suposatu dugunean, euren arteko komunikazio eta elkarren berririk ez zutela. Eta badugu beste bat hor, Txinan, jantze arroan, Txina ekialdean. Behiratu gabe, esan dizuten. Txina goia behiratu izan, eta gero ja Minostarra eta Mizenastarra, Kreta, Irlan eta egungo Grezian hori ere pixka begiratuta. Zu bai kretinoa. Holo. Kretakoak nola di euskeraz? Kretarrak? Kretarrak, izango da. Andoni Mateos Cabero, zuke gainditu ematen badiguzu, guk pakien utziko zaitugu, eta eskerrak emango dizkizugu, gaur ere zurekin asko ikasi dugulako. Oizan intentzio azkenen gauza berrik pixkat jende guztiai gertuatzea. Eskerrik asko, eta mendikien aste bitan ikusiko dugu berriro elkar. Zuei, eskerrik asko. Izan ondo da jo.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Jarraitu bertsolari txapelketa nagusia, Naiz irratian. Bertso saioetako onena bilduko du Garazi Kastainok astelehenero, arratsaldeko 3:00 Kulturrarian. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Arratsaldeko 5:00 dira eta pagoa zuzenean Naiz irratiaren estudioetara, Egoi Belategi lankideren eskutik azken ordukoaren berri izatera. Egoi, arratsaldeon. Baita zuei ere. Esan bezala, arratsaleko 5:00 puntuan eta kontu parlamentarioak albiste uneotan Lakuako gobernu osatzen duten EAJak eta PSek, PP Ciudadanos eta Voxekin batera atzera bota dutelako EH Bilduk Gasteizko legebiltzarrean aurkeztutako mozio bat abiadura handiko trenaren proiektuak suposatzen duen inbertsioa birpentsatzeko. Euskal Y-koaren proiektua alboratu eta egungo sarea eraberritze eskatzen zuen koalizioaren mozioak. Elkarrekin Podemosek bat egin du proposamenarekin. Unai Fernández de Betoño parlamentariak salatu du abiadura handiko trenaren sustatzaileek gezur ugari esan dituztela azpiegitura defendatzeko besteak beste, Ipar Euskal Herriaren bidez lotura izango duela Europako iparraldearekin. Y-koak Nafarroarekiko izan behar duen loturare improvisazio hutsa izan dela kritikatu du EH Bilduko parlamentariak. Luzaz, lotura hori ezkiotik izango zela ziurtatu arren orain aukerarik onena Gasteizik izango dela diotelako. 2001-etik esan diguzue Euskal Y-koa eta Nafarroako korridorea lotuko zirela Ezkio itsasoan. Eta horretarako egin duzue tren geltoki bat Ezkio itsasoan. Osea, 600 biztanleko herri batean abiadura handiko trenak geltoki bat dauka. Ia bukatuta gainera. Eta 2018an enteratzen gara azterlan informatiboaren bidez, teknikoki asko hobea dela Gasteiztik doan soluzioa. Altsasu eta Gasteiztik doan soluzioa. Hori litzateke, Euskal Y-koan agindu zaigun beste kontu garrantzitsu baten inguruko, bomba bat. Zeren eta hemen esan zaigu, Ego Euskal Herriaren nazio eraikuntzarako ere balioko zuela azpiegitura honek, Tapia sailburuak hemen dagoena horixe esan zuen, eta klaro, abiadura handiko trena, lotu behar baditu esate baterako Iruña eta Donostia Gasteiztik, kontatuko didazue zenbat minutu irabaziko dian autobusari. 0. Melilla guztiaz badugu ere zer esaterik BBC edabideak Melillan ekainaren 24an izan ziren hildakoetan Espainiak erantzunkizunak ezkutatu dituela publikatu ostean estatuko fiskaltzak bideo guztiak emateko eskatu diolako barne ministerioari. Gero eta presio gehiago jasaten ari den arren Grande Marlaska barne ministroak berretsi du ez duela dimititzeko asmorik. Kontua da BBC argitaratutako ikusentzunezkoak berriki diputatu batzuek egindako bisita. Eta fiskaltzaren azken eskariak guztiek zalantzan jarri dutela barne ministerioak emandako bertsio ofiziala. Ondorioz presioa gero eta handiagoa da Fernando Grande Marlaskaren inguruan. Ostegun honetan bertan baieztatu du bideoak fiskaltza eta herritarraren defendatzailearen esku daudela dagoeneko. No me he planteado, la tienen tanto el defensor del pueblo como la Fiscalía General del Estado. Eta lehentxeago esan bezala, berretsi du baitere barne ministroak ez duela dimititzeko asmorik. No me he planteado dimitir en modo alguno. Hauxe beraz egoera ikusiko dugu nola garatzen dien kontuak datozen asteetan ministro honen inguruan, errepidetara begira agur esan baino lehen. Esatea besterik ez duela ordubete inguru istripua izan dela AP bat errepidean, Bergaran Gasteizerako noranzkoan, horren ondorioz tarte batean errepidea itxi behar izan dutela, zehazki Lesarriko tunelaren inguruan. Arratsaldeko 5:03 minutu, hauxe dena momentuz konexioa bigarren kafeari itzultzen diogu eta informazio gehiago arratsaldeko 6 informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belategi lankideari, esan da bezala 5:04 minutu eta bagoaz aurrera. Bartolo que es tu mari,
bere amez gozoetan, bai ordea Jose Mari, hau maite du benetan, zer diren ezan ezin. Andoni Mateosekin hirigintzaz aritu gara, hirien sorreraz, zibilizazioaz, baina ez dugu aipatu hiriak egiteko, hiriaren alderdi filosofikoenean behintzat, hiriak egiteko modu asko daudela, eta eremuak aldarrikatzeko modu asko daudela, komunidadea sentitzeko hainbeste era, eta horregatik, pixka bat Andonik esan duenarekin lotura egiteko mapa bat erakutsi nahi dizuegu. Eta mapa horrek izena du Queering the Map. Eta streaming bitartez jarraitzen gaituzuenok, oraintxe ikusiko duzue, zertaz ari naizen oso mapa berezia delako. Haien, ikusten duzuen lehenengo aldian, betxetuko guzu, honek Google Maps dirudi, ez da inberezia. Baina, bada. Zergatik, historia pixka bat kontatuko dizuet. Hau, Lucas La Rochelle, izeneko kanadiar batek sortu zuen, duela urte batzuk. Lucas egunero eskolara joaten zen bizikleta hartuta, eta egunero zuhaitz baten albotik pasatzen zen. Zuhaitz hori oso garrantzitsua zen berarentzat, bere lehenengo muxua, berak esaten duen bezala, bere lehenengo muxu homosexuala, zuhaitz horren aurrean jaso zuelako. Eta egunero pasatzen zen zuhaitzaren albotik, eta egunero oso berezia iruditzen zitzaion. Berarentzat esaten zuen hori bazela leku homosexual bat. Zuhaitz hori leku homosexuala zela. Naiz eta ez berak eta ez bere bikote izandakoak edo behintzat muxu emantzionak ez zuten zuhaitzean euren izena idatzi, ez zuten markatu, baina berarentzat bazen oso leku berezi bat, eta orduan notu zitzaion zenbat leku ote dauden hiri batean queer komunitatearentzat garrantzitsuak direnak. Eta hori erakusten digu mapa honek, eta orain harakatuko dugu pixka bat gehiago. Baina askotan petxatzen dugu bereziki heterosexual garenok, agian hirietan ez, badaudela, hau da taberna gehia, edo hau da auzo homosexuala, edo erumo hontan elkartzen dira lesbianak, edo beste jatetxe hontan bisexualak, baina egia esan hori horrelako tabernak badaude eta oso beharrezkoak dira komunitatea egiteko, esan dugun bezala, baino heterosexualek egiten dugun bezala hirietako leku bakoitza izan daiteke beraiena, izan daiteke gurea, izan daiteke denona, izan daiteke edozeinena. Horregatik sortu zuen Lucas La Rochellek mapa hau, eta beraz, erakutsi egingo dizuet. Orain ikusten duguna, hementxe daukagu estatu batuen irudi bat, eta puntu beltz ugari pia bat. Puntu beltz bakoitzaren gainean klik egiten badugu, mezutxo bat irakurri dezakegu. Izan ere, hauxe zen Lucasen helburua. Pertsona bakoitzak eta komunitatean osatzea horrelako Google Maps moduko bat bakoitzaren historiarekin. Beraz, jendea idazten joan da, hemen eman nuen lehen muxua, hemen esango diot nire emazteari homosexuala naizela, hemen kontatu nien nire gurasoei transexuala nintzela. Beraz, horixe, hemen ikusten ditugu, estatu batuetan, puntu ugari daudela, oso kuriosoa da aztertzeko sozialki edo geografikoki nola Nueva Yorken adibidez, askoz beltzago ikusten dugun mapa, puntu bakoitza beltza denez, puntu asko daudelako, eta agian, esan hori da, ez da, badaudela hiri edo liberalagoak eta komunitatea handiagoa dagoela horrelako hirietan. Beraz ikusten dugu adibidez, hemen, streaming bitartez jarraitzen duzunok bintzat, nola Nueva York oso beltztuta dagoen, edo Miami ingurua baita ere, baina joaten balin bagara, adibidez Albuquerquera ez dagoela hainbeste. Eta ikusten ari nintzen, eta, esan dut, guazen begiratzera. Eta adibidez, hementxe. Begira eta jartzen du mezu honek. Nere ikastaroan bakarrik 2 pertsona gehi zeuden, eta horietako bat ni nintzen. Haupa 2016ko ikasgela zuen ikaskide lesbianak. Hori mezu bat, beste bat adibidez, begira hementxe institutoan atera nintzen armairutik haserren nengoen jendeak LGTB pertsonei buruz egiten zituzten iruzkinengatik, eta nazkatuta nengoen, eta beraz armairutik ateratzea erabaki nuen.
oso arronago hori egin izanaz. Eta aritu naiz irakurtzen eta irakurri dutut, ez? Batzuetan, hemen nire lehenengo sexu harremana eduki nuen, edo hemen kontatu nien gurasoei, horrelako pila bat eta pentsatu dut. Eta Euskal Herrira joaten banaiz, mapa honetan, zer topatu dezaket. Eta horrela banoa, itxasotik, orain, badakit irratitik jarraitzen duzuenok, pixka bat zaila izan daitekela irudikatzea, baina da mapa bat, munduko mapa mundi bat, eta hortxe daude, markatxo batzuk eginda testutxoekin. Eta orduan, ni banoa orain, hementxe, puntu asko daude, eta jende askok jartzen ditu bere iruzkinak beraz, webgune honek pixu handia dauka eta kostatzen zaio batzutan. Hala ere, inorganik zalantzari badu Queer in the Map, queer mugimendutik, Q-U-E-E-R, ING ingelesez, queerinthemap.com izango litzateke. Eta nik adibidez hemen Goiuri, Gasteizen ikusi dut bat eta oso graziosa iruditu zait. Zaten du, katedralarea oso leku ezaguna dela, ezkontzak eta ospatzeko noski bikote heterosexualekin, baina guk guezkinean inoiz noski baimendua izango du, inoiz ezkintuzten baimenduko bertan ezkontzera, baina gure ezkontzako argazkiak bertan atera genituen, eskaileratan mordoa eta more than the stairs we got, hortxe, aritu zirela kanpokalde hortan, eta gustora ibili zirela eta argazki. Claro, begirada baino argazki gehiago atera zituztela. Hori da. Ze ona. Adibidez, Iruñan, I was doing research in the city, ikerketa lanetan ebilen irian, edo besterik gabe iria ikusten ari nintzen, ez da, nola itzultzen da, ikerketa lanetan. Eta orduan, konturatu nintzen, zer esan nahi zuen, enuela emakume, edo nola neska bat izan nahi. Eta it was a road trip, bidei gogorra izan zen, pentsatzen dute, onarpen horretan. Edo, hau da nere jaioterria, eta baita nere lehenengo queer esperientzia edo, eta I left them for a while, but they are both part of what I am. Utzi nuen nire jaioterria, eta nire queer esperientzia esan niko du. Baina, oraindik ere badira nire parte. Denetarik dago hemen gainera honek albidetzen dizu munduko edozein puntutan jartzea, ez? Zure esperientzia, ze izan daiteke mendipuntan edo izan daiteke itsasoan Donostian Endaian gertatzen den bezala. Ze Endaian badago bat jartzen duena uretan geundela musu eman genuen hain pozik eta hain zoriontsu ikusten zintudan igerian maite zaitut. Oso mezu ederra horrelako asko topa ditzakegu, baina, hau errealitatea da, eta errealitatea dena bezalakoa denez, mezu tristeak ere badauzkagu, eta agian kanbon topatu dudan bat, nahiko tristea iruditu zait, eta irakurri egingo dizuet. Gogoan dut lagunekin etxetik alde egiten nuela, eta behin neska bat ezagutu nuela. Hitz egiten aritu ginen, eta oso jatorra zen, eta gero erabaki genuen behin eta berriz geratzea. Azkenean bilakatu zen zerbait oso erosoa niretzako eta asko lasaitzen ninduen neska honekin geratzeak. Pixkanaka maitemindu egin ginen, izkutuan noski ezagutzen genuen mundu guztiaren izkutuan, baina behin parke batean geundela. Ez dakit ezote ginen gaizki izkutatu edo bere gurasoek ikusi gintuzten. Debekatu egin zidaten berriro berarekin harremanetan jartzea. Eta naiz eta alde, espazio hori eman nion iritik, herritik joan beharri izan ere mehatxatu egin ninduten. Esanez, mundu guztiari kontatuko ziotela, hori, lesbiana nintzela. Eta mehatxu horrenpean alde egin behar izan nuen kanbotik, nire bizitza triste bilakatu zen, eta egunero faltan botatzen dut, eta kanbo gorrotatzen dut. Ni neu baino gehiago gorrotatzen dut herri hau. Horrelakoak ere badaude tamalez, baina, orokorrean nahiko politiak dira, beraz, sartu queerinthemap.com eta deskurritu zuen mezuak.
Keep calm and bigarren kafea. You may run home for a long time. Run home for... Prestatu zuen boligrafoa, lehen esan dizuegu, kuadernoak ere prest behartzen dituztela, ze oianak ere prest dauka, zuentzako arte eszenikoen datozen egunetarako agenda, eta horrek badakizue, bueno, lana dakarrela, aukeratzean bakarrik ere bada lana. Bai, eta zorionez, ze gogoratzen ditugu, bigarren kafean eskasiaren eta lehortearen garaiak. Ondoko herrira joan zintezkenean bakarrik eta begiratu, Matikasi genuen, hexagonalismoaz, horre, mugakide hemendik ekialdea, iparrikialdea. Orain libre zarete, eta horrexegatik dakartzagu plan mordoa zuentzat, bihartik hasita, ostiraletik hasita hoiana, ze badira, biriatuko frontoian, esaterako, itzordutxoa badugu. Bai, ez dok 3 ikuskizuna euskal musikaren benetako historioa, kasu honetan akustiko estiloan egin dute, akustiko formatoan, eta zuk esan bezala biriatuko frontoien izango da atxaldeko 6etan. Patxo Telleria eta Mikel Martinez izango dira bertan. Ze polita den biriatu. Bai. Oso herri polita den biriatu, oso gustoko dut. Luze edo motz, Berrizko Kulturetxean humorez betetako lan hau atxaldeko 8etan. Eresia, Oier Zúñiga, Belen Cruz eta Eneko Gilekin, Lurrarin Bekizu Ama, Azpeitiko Euskal Antzerki topaketak ospatuko dira eta bere baitan Azpeitiko Sorea Suantzokian ikusgai izango duzu atxaldeko 7etan. Dantza pixka bat, emakumeak, Laudioko araldea ekintzen faktorian atxaldeko 8etan, eta beraiek esaten duten bezala lan hau emakume erresiliente guztiei egindako omenaldia da. Bidantzari, dauzkana oholtzan edo. Eta orain zer, Errenteriako Leokuona fabrikan egingo du bere lan hau atxaldeko 8etan, Kukai taldeak. Bere lan berria da, aurrekoan Jonek aipatu zigun datatxoren bat berria ere bazegoela abendurako Donostian izango direlako, baina hemen izango dute lehen emanaldi hori, eta sokadantza dute oinarri. Eta hortik abiatuta, ingo dute lan edo ibilbide bat pixkat ikusiz, sokadantzak edo dantza mota hauek kulturak elkartzeko balio dutela, gizartea batzeko, baina hori bai beti bakoitzaren berezitasunak errespetatuz. Hori izango da abia puntua. Abia puntuan abestia ere bukatu zaigu, Jana, zuk egin diazuela begira da, gora goaz, baina gora joateko... Beste zera, jarri barko dugu? Badugu beste kantu ederrau. Probably say I'm difficult. I probably talk too much. I overanalyze and overthink things. Yes, it's a Larun batean murgildu beharko dugu. Bai, uste dut pixkanaka proposamen gutxio karriko ditudala, eta begira, larun batak gutxixio dao. Zagian estresatu iten zaituzte tinigo. Orduan, lasaitasunarekin kopatxo bat hartuko dugu, kopaz kopa. Lanarekin Gernika Lumoko Liceo Antzokian, atxaldeko 7etan egongo bai da, antzez lan hau. Antzerkia eta dantza, Amaraun, Galdakaoko Torrezabal Kulturgunean, atxaldeko 8etan. Detri barkatu ikuskizuna ere, aipatu genuen joan den astean uste dut Donostian asteazken hontan izan da eta aurrekoan Bilbon okerrezpanago, eta Gasteizko Printzipal Antzokian Gasteizen izango dira arratsaleko 7:30 Caroline Carlston konpainiaren lan hau. Eta Soka konpainiaren Neok lana berezia izena eta uste dut hortik datorrela pixka bat lan honen oinarria edo, izenburuan azken K hori izki larriz dago, haundian, eta amaierako K horrek kotilun gorria adierazten omen du. Ez dakit, nik hau ikusin beharko nuke pixka bat sinopsia bera ulertu alizateko. Eta non egongo da ikusgai lan hau, Miarritzeko kasinoan, atxaldeko 8:30 larun batean, azaroaren 12an. I'm in some movie. I play the underdog course. Eta iganderako beste proposamen sortatxoa. Bai, hemen geixio, ekarri ditut. Itxatxita, ezoiko musikala izan genituen Xantiko Orkostegi eta Maria, eta Tarrabiako Kulturen Etxean izango dira 7:30. Aurre estreinaldi badaukagu. Ez naiz inoiz Dublinen egon.
Urnietako Sarauben igandean atxaldeko 7:00. Tantxakarena da lan hau eta Mireia Gabilondok zuzendu du. Eta aktore lanetan Mireia bera izango dira, Iñigo Azpitarte, Iñigo Aranburu eta Itziber Garmendia. Eta uste dut Iñigo Aranburu urtarrila inguruan eona hurbilduko dela. Eta nahiko berezia iruditu zait ideia. Aurrestreinaldia denez pixka bat kontatuko dugu. Bueno, Gabon gauean 3 urtez Irlandan egon den alaba data hau pasatzera bueltatuko da etxera, eta suposatzen da bere bikotekidea aurkeztuko diela familiakoei. Bueno, bikotekide hori ikusezina da. Hoi da sinopsian agertzen den hau da, ez da, spoilerra, Holaxe, hoi da. Orduan, pentsatzen dut hor elkarrezketa kuriosoak sortuko direla, komedia da, eta pixka bat hitz egin nahi du edo besten bizipen eta sinesmenak onartzeari buruz. Bakoitzak egia da batzutan gure errealitate propioa edo gure mundutxoa egiten dugula, baina noraino onartzen ditugu bestenak. Uste dut hortik izango dela pixka eta afari horretan, elkarrezketak hortik joan daitezkela, baina kuriosoa edo proposamena berezia iruditu zait. Aizu Gabon hauetarako aian norbaitentzat oso baliagarria, ez? Begira, Zut pentsatu, igual bazara 30 urteko emakume bat, eta urtero Gabonetan zure iza osabek eta aitona monek galdetzen dizute eta senarra noizko, aberumeak noizko agertu eta esan aurten etorriko da, baina ikusezina da, baina etorriko da, Bat-emategon daiteke pentsatzen, ez? Zinut ikusezin egin nire aita, edo ama, edo koñatua, edo bikotea batzutan. Edo bikotea batzutan, bai. Bueno, kuriosoa. Beste komedia bat? Bai, Souvenir komedia estralurtarra. Hauek ere azpeitiko topaketetan izango dira, igandean, Soreasun, arratsaleko 7:00, eta lan hau Horman Foster konpainiarena da. Gaia ere kuriosoa da. Esplorazio espazialaren ametsaz mozkortutako 3 lagun dira protagonistak. Hori ere, ikusin beharko da. Eta galdera ezberdinak planteatuko dituzte. Adibidez, zer nolako etorkizunerako prestatu beharko genuke, zer dago gure mundua beste planeta batean berrera ikitzeko desiraren oinarrian, kasu honetan, espazioa, unibertsoa, planetak, eta horrelako inguruan. Baina lan gehiago ere baditugu, Bidaia on Amona Braulia. Legazpiko Latxartegi aretoan eguerdiko 12:30. Eta kasu honetan musika modernoaren 100 urten historia kontatuko digute, eta nola Sara izango da protagonista, eta berak bere amonaren egunkaria irakurriz, eramango gaitu musikaren historia horretan barna. Ardiminak, Urkabustaizeko kulturretxean atxaleko 6:30. Bonbon Beltz konpainiaren lana da, eta Amankai Gaztainagak zuzendu zuen. Mamma Mia, Usurbilgo zutegi aretoan atxaldeko 6:00, Beatriz, Egiazabalen bakarrizketa eta ziur humorez betea izango dela. Trapuzikinak, hauek Galdakaoko Torrezabal kulturretxean izango dira atxaldeko 7:00, eta herrigarbi lekuetan gertatzen diren elkarrizketak hartzen dituzte oinarri, bertan ateratzen diren trapuzikiek, eta pixka bat hor sortzen zen mundu berezi hori. Dantza pixka bat. Transmissions, konferentzia bailada sobre danzas urbanas. Bilboko La Fundizionen egongo da bailarun bat eta bai igandean atxaldeko 7:00. Ta nasketa bat da. Zuzeneko musika dauka, ikusentzunezkoak, hitza eta mugimendua. Dena konferentzia ikuskizun moduko batean dantza urbanoaren dimentsioak ikertze aldera. Suirrealismo edo surrealismo lana, Getxoko musika barrin atxaldeko 7:00, eta pixka bat surrealismoa beste ikuspuntu batetik edo, hip-hoparen bidez, bideoak eta zirkoa. Eta Kresala dantza taldearen Amoria eta Dolore, Elkano lehen mundu bira, Miarritzen egongo dira, Teatr Gardumidin, atxaldeko 5:00. Hortxe proposamen mordoa, dantzatik, antzerkitik, eta baita disiplina aniztasunetik edo orfusiotik, beraz, norbera jakingo duz egingo duen asteburu honetan, baina zoazte antzokietara eta zoazte gozatzera. Guk orain gure kafe utxerako tarte hartu behar dugu, eta hortarako kafe utxaren gure urrengo gonbidatua aurkeztu beharre dizuegu segituan, oian Amaritorenaren eskotik. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Arkaitz Gartziandia, errenteria, aktorea. Arkaitzek txikitatik du antzerkirako zaletasuna. Sortu eta jolastea betidanik gustatu baitzaio. Antzerkiarekin guztiz lotuak daudenak. 8 urterekin bere lehen obra ikusi zuen Kaputxinoseko elizan, eta liluraturik geratu omen zen. Ondorengo urteetan, etxean zuten kamera batekin jolasean aritzen zen. Asko gustatzen baitzitzaion bere pelikulak sortu eta ikustea. 15 urterekin antzerkian gehiago sakontzen hasi zen, eta 18 urterekin, bada ezpada, zerbait serioa ikasteko asmoz, filosofia ikasten hasi zen goizetan, baina arratsaldez Donostiako arte eszenikoen tailerrera joan zen, bertan trebatzen jarraitzera. Bere lehen lan profesionala Pikor antzerki talde arabarraren eskutik etorri zen. Eta lehen urtean, estatuan zehar 80 edo 90 emanaldi egiteko aukera izan zuen. Hala ere, momentu horretan filosofia amaitu zuelarik, ikusentzunezkoak ikastea pentsatu zuen. Baina Goenkaleko dei batek telebistaren munduan barneratu zuen eta beste eskola bat izan zen hura. Telebistaren erakusleio handia izanik, bere lehen zinema paperak iritsi zitzaizkion ondoren, Diego Fandosen Kosmos eta Gorka Mertxanen La Casa de mi Padre pelikulak. Dena den, hauek amaitu ondoren, Londresera joatea erabaki zuen London School of Performing Artsera. Bertan, 3 urte zaritu zen, eta esperientzia ederra izan zen. Londresetik bueltan, antzerki eskolak ematen hasi zen errenterian bertan, eta harrezkero horretan dirau. Eskolak, antzerki emanaldi, telebistako proiektu eta zinemarekin uztartzen ditu. Horrela, hainbat telesaietan ikusi dugu azken urteetan. Iesaldia edota La Linea Invisiblen. Zineman, Maixabel pelikulan ere ikusi ahal izan dugu, eta antzerkian hainbat ikuskizunetan aritu da. Borobil konpainiaren Onegin edo Alibaban, Tantxakaren adiorik gaben, Bertosen Garbitu eta Moztu edo Errauskinen, Jakerrak eta estreinatu berri den Azian. Horrez gain, Baketi Fundazioarekin antzerki forumean hainbat obra egiten ari da gazteentzat. Norabide guztiak, Sara edo Tafatia. Y nos cortamos el pelo para poder Bere ibilbideari errepasotxoa egingo diogu gaur, eta estreinatu berri duen Azia lana ere izango dugu izpide. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Arkaitz Gartziandia. Eskerrik asko, joer, unkigarria, emozionatu ere indaiz. Eta bitxiaren, nola, gure bizitzak ere elkar trukatu dira, ez? Bai, pixka bat, bai. Bai. Bat egin dugu noizbait. Gero jakingo dugu gehiago gainera horren inguruan, baina lehenengo galdera botako dizugu, Arkaitz, galdera inozo xamarra dirudi, baina beti egiten dugu. Kafe hutsa izena dut arte honek, bigarren kafea saio honek, eta guk zuoi, ostegunetan gurera etortzen zareten arte eszenikoen protagonistoi galdetzen dizuegu, ea kafezaleak zareten bai ala ez? Bai. Kafezalea ba naiz. Sentitzen dut esatea orain, Goiuri eta Oiana zure kontra izango dituzula? Ez da egia. Ez tala. Oso gatorra gara bestela ere. Bai. Baina norbaitek kafezalea ez dela esaten duenean, ez dakizu nola arrotzen diren, Biak, oso gora etorri eta aritzen dira. Bai. Esan barra dago ere ez dudala gehiagi hartzen. Orain ja ari da, pixkate. Goizetan, eguardian, baina gero ja ez, bestela urduri jartzen nago horrek ere. Bai. Ulertzen diote. Kafezalea naiz, baina nik ere kopuru hori mugatzeko saiakera egiten dut. Bai? Saiakera bakarrik? Dut lortzen. Batzutan lortzen dut. Nik izan ditut garaiak egunean 6-7 kafe hartzekoak, eta orain 3-4 jartzen dut muga normalean. Bueno, bai, jetxi duzu. Gero egia da, kafe hutsa eta motxa hartzen dugunok, kafeina gutxiago sartzen dugula kafe horretan. Italiarrek ristretto edo ditzen duten hori, edo oso motza den kafe horretan, denbora gutxiago egon da ura kafetik iragazten, eta ondorioz arrastrean ere kafeina gutxiago eraman du. Eskotan kafe amerikano esaten da ez, bueno, kafe oso luze bat denbora askoz iragazi denak, kafeina gehiago dauka motx bateko, baina? Ara. Eta hau esan da, galdera serioekin hasiko gara.
Bueno, lehendabiziko galdera, nik esan du txikitatik gustatzen omen zitzaizula antzerkia, eta zuk 8 urte zenituenean, zure lehengusuak parte hartzen zuen obra bat ikusi zenuen. Gogoratzen duzu zer sentitu zenuen momentu hartan? Bueno, liluratuta nengoen. Izan zen, hori Kaputxineseko Eliz barrenean, lehendabiziko aldia zen zuzenean antzerki bat ikusten nuela, eta bai, magia zen, eta bazan guk txikitan jolasten dugun modu antzekoa, baina magikoagoa, sorpresa asko zeuden, eta bai, ezagitelako zerbait ikaragarria bezala gogoratzen dut. Seguraski orain ikusiko banu, igualetzen emesterako, ez? Baina, bai. Agian zu norbaitek gaztetxoren batek edo txikitxoren batek ikusten zaituenean antzesten, berdina sendi dezake? Bai, izan daiteke. Zer esango zenioke, ez? Norbaitek esango balizu behin, izan da pasada bat, eta uste du gustatuko litzaidakela niri ere, ez dakit horrelako zerbaitetan aritzea edo. Zer esango zenioke? Jo, animatuko nuke, ez? Iruditzen zait, bakoitzak, baldin badaka gogoa zerbait egitearena, lagundu egin behar diogula, ez? Eta bultzatu egin behar dugu ere, ez? Ze askotan, guraso helduetatik edo entzuten dugu, antzerkia edo titiritero mundua ez dela gauza serioa, ez? Eta nik justo kontrakoa uste dut dela, ez? Azkenean, uste dut aktoreak formatzen gaudela, une oro, denbora guztian, herrialde desberdinetara ere joaten gara, ezta? Ikastera, eta medikuntza baldin bada lanbide serio bat, ikuste dut antzerkia ere badela. Ordun animatuko nuke, eta iruditzen zait zoragarri ikustea aurren aurpegiak beraiekin lanean gaudenean, ezta? Ikustea zein ondo pasatzen duten, ez? Eta ez bakarrikan ikuskizun bat ikusten dutenean, baizik eta ni naiz lehen esan duzun bezala antzerki irakaslea, eta horrekin oso gustora lan egiten dut, ez? Eta beti nago tontoena egiten beraiekin, eta zitzaidan, pentsa, ez nuen uste gustoko izango nuenik klaseak ematea, baina oso gustoko dut. Zergatik uste zenuen akaso ez zitzaiduzula gustatuko, edo bat zegoen hor zerbait, ez dakinik hau... Ezakit, igual banekan eskolako irudia irakaslena, irakasle serioak, beti edukiak ematen, baina igual ez galderak zorrarazten baizik eta gauzak ematen, eta edukiak bota eta gu jaso, ez? Baina iruditzen zait, gure lana, artisten lana, eta badela galderak sortzea, ez? Eta irakasle moduan ere galdera horiek sortzen baldin baituzu, eta aurren erantzunak entzuten, eta ikaragarria asko ikasten da, ez? Eta Nik uste dut galderak sortzearena artista askok hemen esan dutela, ez? Batez ere emanaldi batekin galderak hor sortu eta gero ikusleak hausnar dezala. Baina kaso, klaseenarekin nik ez diot hainbesteri entzun. Nola bideratzen dituzuzuk orduan eskolak, edo nola izaten da zure antzerki tailer bat, edo hau ireki duzunez, bideo? Bai, begira, niretzat puntoi aparte bat izan zen Londresen ikasten astea, ez? Zuk esan duzun bezala, Lispan egon nintzen, Londresen, eta nik uste dut Lispan irakutsi zigutela aktore izatea baino gehiago artista izatea, ez? Eta artistak behar du galderak sortu, ez? Eta erantzunak baino galderak dira garrantzitsuagoak, eta gero ere filosofia ikasi dut. Eta bide beretik ere, ez? Gauza pixkat hortik doaz. Orduan, nik nire klasetan beti saiatzen naiz ateak irekitzen. Ateak irekitzen mundura, ateak irekitzen, ez? Artista mundu honetan, ateak irekitzen eta esatea izue, guazen probatzea, guazen leku honetatik, edo guazen bestetik, edo ez istea baizik eta. Orduan, saiatzen garena, pixkat nik Londresen edo jaso dudana, eta baita filosofian ere oso irakasle honak eduki ditut, eta hori zantzan, ez, galderak sorraraztea, ez, pixka bat, eta hor inkietudiak ateratzen dira, eta orduan, nik uste horregatik datu zela jende asko ere kontentu klasetara. Bai, ez ezkigolako esaten gauzak nola egin behar diren, beraiek esploratu behar dituzte, eta hor dago bidea. Ikerkuntza horretan. Eta
zu eraman zintuen bizitzak, aipatu duzun bezala Londresera, uste duz, zenuela, behar bat edo sentitzen zenuela, gorputz adierazpen horretatik gehiago sakontzekoa eta horregatik erabaki zenuela. Zergatik, zer ematen zuen eskola honek, a priori, gero ea jaso ote zenuen, zer eskaintzea edo zer espero zenuen jasotzea bertatik? Zuk esan duzun moduan, nik, Londresera jun baino lehenago, egon nintzen, egoenkalen lanean, asko ikasi nuen, telebistan nola lan egiten den, estudio batean nola lan egiten den, antzerkian ere murgilduta nengoen, zineman ere egin nun lan, baina ikusten nuen nire gorputza, pixka bat, limitatua gorputzaren aldetik, ez? Askotan, buruarekin edo lepoarekin keinu handiak egiten dituen, baina gorputza baztuta bezala, ez? Eta orduan alde batetik banekan gorputza lantzeko beharra, adibidez Inigo Ortega nerekin batera ibizen ikasleak gonbidatu ninduen Londresera eta gonbidatu ninduen eskola hori ere ezagutzera, ez? Orduan berotu ninduen pixka bat. Eta jun egin zait. Gorputzaren... Hoxe, ez? Pixka bat behar nuen hori da. Biazta, eskerrik asko jena. Behar nuen alde batetik gorputza landu eta gero bestetik ere behar nuen inglesa ikasi. Begira. Eta esperientzi bat eduki, azkenan beti Euskal Herrian ederki bizi gara eta oso babestuta bizi gara, baina kanpora ateratzen zarenean eta zure inguruan ez daudenean zure aita eta zure ama eta ikusten duzunean nolakoa den mundua eta asko ikasten da, ez? Eta orduan niretzako izan zen formakuntza integral bat. Aipatu duzulen zer emantzizun Londreseko eskola honek, eta gorputzaren aldetik bai sentitu zenuen bertan pasatzen dituen 3 urte horien ondoren, bazenekiela agian gorputzarekin hobeto lan egiten edo dena delakoa? Begira, niri gertatu zitzaidana, nire ingeles maila oso baxua zan, oso basikoa eskolarena, hemengoa, etan eskolako zuzendariak esaten zian hori etzela arazoa, zazkenean gorputz espresioa bazela beste lenguai bat eta horrekin espresatu behar ginela, ez? Baina, karo, bai hizkuntza alde batetik hizkuntza ingelesa eta bai bestetik gorputze lenguaia ez ziren nire komplikatu azian niretzako bai bat eta bai bestea. Orduan, karo, nendabiziko 6 hilabeteak oso gogorrak izan ziren eta gero gaina beste herrialde batetan zaudela bizitzen, ez? Baina, klaro, gero derrepente juntziren puslea eraikitzen eta hasi nintzen nire gorputzaren kontzientzia handiagoa izaten. Ni garai horretan ere meditazioak egiten hasian nintzen, eta orduan hasi nintzen kontaktatzen asko ere nire arnasarekin, antzerkian, aktore batentzat ezin bestekoa den kontzienteki jakitea, ez da, arnasten ari garela, 1000 gauzetarako. Eta orduan, esango nuke arnas horrek eraman ninduela gorputzaren kontzientzira. Eta gero bigarren urtea, interesgarriagoa izan zen iritzako, zeia lurralde artistiko edo antzerki lurralde desberdinetan sartzen ginen, eta hoiek bai gehiago kontrolatzen dituela, ez? Melodrama, edo drama, tragedia, edo komedia, ez? Jatzan bakarrikan gorputza, bezik eta zan gorputza, eta gehiago. Eta gero, nahi baduzu musika bai pixka lasai. No tengo ganas de hacerme el café. Ya he destruido el castillo de arena y con el fango me he hecho una muralla en la piel. Estoy pensando en musas y arañas, a ver si alguna deja de tejer. Zuk esango zuen jarraitu nahi zuen, Jena? Bai, jarraitu nahi dut. Galdotzen, topera. Eta gero zure formakuntzaren barruan badago atal bat niri ere asko, interes asko sortzen didana, maskaren kontua. Ez dakize kontatu dezakezun zuk landu duzun maskaren mundu horri buruz? Bada zerbait agian hemen guk oso gutxitan ekarri genituen garbine insausti eta bai etorri ziren, baina aspaldi. Eta pixka bat ea zer den zuk jaso duzuna maskaren inguruan?
Esango nuke nire, nik jarri nuen lehendabiziko maskara, klaunaren maskara izan zen, ez? Batzutan esango, hori ez da maskara bat, ez hori maskara bada, ez da maskara txiki bat, baina bada maskara, ez? Eta maskara horrek, gainera, Zurrila Antzerki eskolan izan zen, Jose Rafatxadorekin biok ezagutzen duguna, eta Jose Rafatxado biok ezagutzen duzue, eta bigarren kafearen entzule guztiek ere, bai, da gure ikono horietako bat. Bai, askotan, hemen izan genuen, baina askotan agertzen da aktoren hitzetan eta referentzietan, eta gero Janarekin harreman asko duen, ez? Bai, baino presente daukagun pertsona da. Bai, niretzako izan zen, modu batean, ez, nik antzerkia lotuta ikusten nun tekstu batera, ez? Eta derrepente, maskara bat jartze horrek eskatzen zizun beste entzutea, ez? Zer gertatzen den zure inguruan, ez? Adi egotea, eta adi horretatik sortzen da, ez? Sortu dezakegu antzerkia, sortu dezakegu situazioak, eta orduan, hortxe izan zen, lehendabiziko esperientzia. Gero ja, maskara dan bezala, oso esperientzia potentea edukin genuen Londresen maskara neutroarekin. Maskara neutroa esaten diogu, badela maskara guztien ama, ez? Neutroa da, orduan, modu batean ezakit nola esan da, el zero bezala, ez? Ezereza bezala, baina zu zaude, konstiente, zure arnasketarekin, ez? Eta gero ja, gorputza dago ere bai, ezta? Arnasketarekin batera. Baina, ezakit nola azaldu, segurazki antzerkia egiten dugunok ulertzen dugu, ez? Baina bestela ezakit ulertuko den, ez? Hori bai, ez? Konstientzia hori hemen nagoelaren konstientzia, ez? Eta maskara neutroak hori erakusten dizu, ez? Modu batean, eta gainera nola aurpegia atzaizun ikusten, gorputza dago, ez? Dana gorputzarekin, ez? Are gehiago adierazi behar da, edo... Hoixe, eta asaltzen duzu, ez? Gorputzarekin asaltzen duzu guztia, eta keinurik txikiena, oso ondian bihurtzen da, ez? Esaten da maskara dela gure begia eta gorputza izango litzatekeela aurpegia. Ez, gure munduan garrantzi asko dauka aurpegiak, ez? Maskara bat jartzen dugunean berezitasun hori gertatzen da, ez? Eta gero datoz dira maskara espresiboak, eta maskara espresiboetan sortzen da jolasa. Ja behin badakagunean 0 puntu hori, hemen nago gorputzaren konstientzia dakat, eta badakit non nagoen kokatuta eta zer egiten dudan, jasi naiteke jolasten, ez? Pixka bat, maskaren maskara espresiboetan edo maskara larbarioak erabiltzen ditugu. Eta orduan, hor badatorria jolasa. Eta niretzako oso interesgarria da, ze gertatzen da, jolas bat, ez naiz ni. Eta mundu guztiak daki, ni ez naiz ni, ez? Orduan, arkaitz galdu egiten da, ez? Eta horrek ematen dizu, gehiago jokatzeko aukera bat, distantzia handiagoa dagoelako arkaitzetik pertsonaiera, ez? Eta hori, maskararen kontzeptu hau erabildezakegu ere aktoreok pertsonai bat lantzen dugunean, ez da? Banatzeko gutatik eta pertsonai azkenan sortzen duguna ere da, nahiz eta maskara ez eduki, maskara bat sortzen dugu, ez? Bai, askotan niri ikasleekin eta beste hainbatekin gertatzen zaizu, ez? Baina lotxa holtzak eta pentsatu, ez zara zu pertsonaia bat egiten ari zara, baina egia da maskarak askotan, edo ez zuk esaten zuen lehen maskara sudurgorri horrek, ez naiz ni horretan gehiago laguntzen diela, askotan eta inhibizio horretan laguntzen du batzutan, ez? Bai, Inigo, bai. Bai, badaukagu galdera bat zuretzat, estudiontatik kanpo iritsi zaiguna. Kaixo Arkaitz, egin dituzun pertsonai guztietatik, zein nabarmenduko zenuke? Interesgarriena iruditu zaizulako, edo erronka handiena izan delako? Besarkada handi bat, agur! Nerea Gorritik bidali du galdera, datorren asterako Oianak eskatuko dizu beste bat, gure datorren asteko gonbidatuarentzat, eta horrela kateatzen zaituztegu. Baina, galderari itzulita, Nerea Gorritik galdetu dizu, zein pertsonai nabarmenduko zenuken, edo zeinekin geratzen zen? Ze galdera, zaila da. Nerea Gorriti, zaila zen galdera.
Bi ezin ditut esan. Bai. Hemen, bigarren kafean guk bost kafe hartzen baditu. Zuri baten gati galdetu, zabit nahi dituzunak. Bueno, azkar begira. Adibidez, geratuko nintzateke pertsona asko egin ditut oso interesgarriak, baina azkeneko biak, esango nuke interesgarrianek izan direla. Alde batetik Maixabelen egin dudan Josu Elesperen pertsonaia, eta zergatik, bizirik dagoen pertsona bat delako, eta gainera berarekin modu akzidental batean Oianak irakurriko zenun ez da. Galetzeko asmoa nuen, baina botazuk. Bai. Bueno, nik korrika egiten dut eta pandemia garaian, maskarak ibiltzen ginen garai itxusi horretan, korrika atera nintzen Hernanitik eta gutxi gara bera ez, poligono 27 horretan Martutenen kilometros 6-garrenean topatu nintzen berarekin. Ez nuen behin egon nintzen berarekin, bere hitzaldi bat entzuten, baina kriston gogoan euskan zenik banekin bere pertsonaia egin behar nuela, berak etzekin ezer, eta... Urbildu pixka mikro. Urbilduko naiz, bai. Eta, kontua izan zen, ikusi nuela maskararekin bazegoen ere, eta niretzat izan zen, hau liluragarria da, ez? Eta orduan, hasi nintzen berarekin hitz egiten, berak etzekien, bera parte hartu bartzu, bere pertsonaia agertzen zela, bai bazekin Maixabel bazegoela, baina ez... Zuk eman zenion albiste hori? Bai, nik eman nion albistea, eta berak flipatu zuen ere, lehendabizikoago zago izintzera zu, zergatik genitzen hau zu, ez? Eta, gero eukinun, berarekin pixkat pertsonaia lantzeko aukera, eta gainera, Iziar Boiainek entzun egin ninduen, de hecho, esteraren bat aldatu egin zuen, moldatu egin zuen ere, pixkat Josu Elesperekin batera landutako horrekin, ikaragarria, Iziar Boiain. Eta hori alde batetik, hor Josu Elesperen pertsonaia, izango litzateke interesgarria horregatik. Landu egin nuelako berarekin batera, ez? Eta gero bestetik, esango nuke Jose Maria Arizmendiarrieta dela beste pertsonaia, pertsonai honekin ere nei jainko bat iruditzen zait, ikaragarria pertsona bezala zenolako lan egin zuen, eta ez modu egoista batean, baizik eta bere helburua bazen, ez da, olako kooperatiba, ez, barneratzea arrasaten, eta jendeari laguntzea, ez? Orduan, interesgarria izan da niretzako pertsonaia zeduki dut denbora desente. Otsailetik gutxi gora bera iraia bukaera arte, arrasaten estrenatu genuen arte, lantzeko pertsonaia, irakurtzeko, eta gero alde batetik ere konplikatua izan da, ze ez daude bideoaren aldetik, irudi asko ezin izan ditut ikusi, hitz egiten ez dut bideoetan ikusi, adibidez, izan da bakarrikan YouTubeen dagoen audioren bat, entzun dut, baina, egon da hori ez, sorkuntza bat enen aldetik imaginatzen nola izan zitekeen, eta apaitzak ere obserbatzen, eta hor egin dugu lan interesgarri bat, bai. Geroaren sustatzaile lan berriak prestatzen, hori baitzen zure lana. Bigarren kafeko langilea dirudiz, loturak primeran egin dizkigu. Bai. Zuk sartu duzu zuzenean, aziari buruz, ez? Pixka bat hitz egiteko aipatu duzu pertsonaia, baina konta iguzu pixka bat azia bera, zer den, esan duzu arrasaten estrenatu zenutela, baina oraindik badituzu emanalditxo batzuk, beraz kontatu zer da berez aipatu duzu pixka, baina gaixiago. Azia bada proiektu bat, erakusten duena Jose Maria Arizmendiarrietaren bizitza osoa, hori ez, txikitatik, heldu arora, eta baita, bere heriotza ondoren ere ez, utzi zuen, utzi zuen mundua, ez da? Berak, nik esango nuke saiatzen dela, azia, Gontzal Mendibile kriston gidoi ederra idatzi du, eta bertan daude balore pilo bat,
gure gaur egungo gizarterako oso interesgarriak izango liratekenak edo direnak. Ezta? Bestalde batetik bada obra bat multidisciplinarra, non ikustera datorren jendeak, ikusiko ditu dantzariak, ikusiko ditu musikariak, musika zuzenean, oso kriston musikariak, dantzariak ere primerakoak dira, aktoreak, eta eta kantariak, hoize, eta da kriston espektakulo potentea, iaia ezakiteun bat pertsona ote gauden estenatokiaren gainean, eta bai, erraldoia da, haundia da, bai. Hemen entzuten dugu, pixka bat. Amets baten ideietan eraiki zen izan nahian egin nahian lortu baitzen amets baten ideietan eraiki zen. Aipatu duzu pixka bat zure pertsonaia, nola landu zenuen, eta orain azaltzen ari zinenean esan duzu disiplina ezberdinetako pertsonak zaudetela, musikariak, abeslari, aktore, dantzari, nola izan da ondoren hori guztia, elkartzea, uztartzea, nola egin duzu hori guztia? Bueno, jaleo pixka bat izan dugu. Aipatu duzu 100 pertsonatik gora egon zaitezketela holtzan bertan, ez? Bai, astu zait koroak esatea. Eta abesbatzak. Bai, abesbatzak daude, bai dago, hori dago... EASO, eskolania, eta 3. bat, ezta? Daude EASO dago, eta gero daude arrasateko abesbatza ere, bai? Horintxe bertan izena etzaite markatuko diazue, etzaite ateratzen. Baina, bueno, eske gainera da, benetan nik ez dut sekula lan egin abesbatza batekin estenatoki gainean, eta erresten digu aktoreoi lana, osea, emozioetan sartzeko ikaragarria da. Nik askotan esaten dut, eske ez dut ezer egin behar, beraiei entzutea besterik ez, bai musikariei eta baita abesbatzari ere, dira ikaragarriak laguntzen digute pilo bat. Ordun, nola prestatu dugun? Bueno, kontua izan da, claro, normalean entxeiatu dugun lekuak ere ziran oso handiak, ordun, eta gainera Gontzalek eta taldeak eta Maxik eta erabaki zuten bakarka lan egitea, pixka bat disiplina desberdinetakoak, egun batean batzuk eta beste egun batean besteak, eta gero itxasten jun, ezta? Gutxinaka. Ordun, askotan, azkeneko momentuan ikusi dugu espektakuloa osorik, ez? Bai, azkeneko egin genuen uztailaren bukaeran egin genuen entsaio bat, eta gero hilabete erdira estrenatu genuen. Orduan, uztaileko horri bai izan zela oso garrantzitsua guretzat jakiteko ze kontatzen ari ginen, ezta? Pixka bat. Aipatu duzu... Goiko balu da abesbatzaren izan. Goiko balu arrasateko abesbatza. Bai. Gaina barkatu, gaina Goiko balukoek lagundu digute pilo bat, eta zehazki neri, bereziki neri, ze karo, beraiek asko Jose Maria Arizmendirri eta sagutzen zuten, orduan pista asko eman dizkidate, ez? Onerako eta txarrerako, ere bai. Ze batzutan ere inila banekan nire bidea egina, eta esaten zidaten, arkaitz, hau berak ez luke egingo. Bai, Bai, eta karo, moldatu bari zen dut, bai, pertsonaia... Osa, zeona, etengabe... Bai. Une oro. Autozuzenketa hortan. Eta ziur nago... Orain norbaitek igual. Zerbait izango diatela, noski, bai. Baina, hori guai dago, azkenan bizirik dago, ez? Pertsonaia eta horretan gaude. Bai, lehen esan duzu, ez? Abesbatzek kasu honetan zenbat errazten zizuten, ez? Emozioetara iristeko edo. Zuk normalean emanaldi baten aurretik edo pertsona baia bat lantzen duzunean emozioetara iristeko musika erabiltzen duzu? Zenik adibidez, utzi zure mezua seinalearen ondoren egiten nuenean, nik egia da 2 gauzatxo egiten dituela. Bat, nik nire aitari hitz egiten nion antzezlanen, orduan, emanaldi aurretik beti aitari gutun bat idazten nion, eta musikarekin egiten nuen. Bakit. Bai,
niretzako ere musika oso garrantzitsua da, ez? Azkenean, nik askotan esaten dut musika arima dela, ez? Eta arima mugitzen dituela, ez? Eta bada garrantzitsua musika. Niretzat ere askotan aktore bezala oso garrantzitsua da jakitea zein da pertsonaiaren helburua. Osea, justo askotan atera baino lehenago esaten dut zein da orain egingo duzunaren helburua. Zertarako zaude hemen, zer egin nahi duzun. Ez da galdera hori erantzutea pixkat enfokatzeko nire burua gauza konkretu batean eta ez, igual sortu daitezken beldurrak edo eta urduritasunak, sartu horretik, inseguridadeak, ez, baizik eta, enfokatzeko. Baina bai, musika oso, bai. Eta lagundu izan dizu paperen bat prestatzerako orduan musikak? Sango zenuke. Bai. Neri adibidez ere gustatzen zait, adibidez, Arizmendiarritarekin ere, iguale entzun izan ditut, ezta? Elizako abestiak, eta horrelako gauzak, igual ikasketa prozesuan, ikasterari nintzenean, pixkat gehiago gerturatzeko, ez? Edo eta, usteko, ez? Bai, musika oso garrantzitsua dela esango nuke, bai. Eta esan duzu estreinaldia izan zenuten, orain, azaroaren 26an Donostian egongo zarete kursalean, eta beste dataren bat ere dagoeneko itxita baduzue. Bai, badakagu abenduaren, orain buruz ari naiz, abenduaren 16a bada larun bata. Ostirala, 17 da larun bata. 17an gaude Gasteizen, Printzipalean. Gero badakagu abenduaren 30an Markinan, badakagu, eta horrengoz hiru horiek ditugu, baina, badakagu, ustea, gutxienez aterako direla besteren bat, ere bakigu Goierrin seguraski zeozeratako dela, Baiona edo Biarritzen ere badago aukera. Ez da erraza izango hainbeste jende daukan produkzio bat mugitzea, ezta? Eta antzoki horok ere ez du balio. Hori da. Bai. Goierrin ez egitze antzokik heldu dizaioken horri, esaterako? Nik uste dut, pentsatzen ari direla frontoi batean. Markinan ere akaso frontoian izango da, ezta? Bai, uste dut. Tona batzuk teloi eraman, reberrak eta kontrolatzeko. Bai, hori da beldurra pixka bat, ez? Hori da frontoien. Bai, frontoiak pelotan jokatzeko dira. Hoxe, hortako dira, bai. Baina, egin daitezke gauzak, lan asko eta diru asko sartuta, eta da, tela mordoa sartu, eta paretek duten errebote hori kontrolatzea. Beti ez da gertatzen. Hori da gure Euskal Herria, ez? Hori da. Dagoen da pixkat egokitu. Orduan, azaroaren 26an, gonbida dezagun jendea ikustera joan dadin, ezta? Zer esango zenieke? Ziur batzuetan, ez dakit, hitz egiten dugunean, apaiz baten bizitzari buruz agian horrek atzeraka da eman dezake jendeari, baina esango nuke, ez dela, bada apaizaren bizitza, baina beste modu batean ez da hori bakarrik, gauza asko daude. Musikariak esan bezala brutalak dira, bikainak dira, aktoreak esango nuke ere, bai, dantzariak, bai, protagonista ez ezik, baina beste guztiak. Eta ikusko dute, esan bezala, espektakulo multidisziplinar bat, denbora oso dinamikoa da, musika oso polita da, abeslariak orain entzuten ari gara, ezta? Antzerki musikala Madrilen ikasten ari diren ikasle gazte, aktore, profesional gazte batzuk dira, oso onak direnak, eta gozatuko dute pilo bat. Nik askotan emozionatu egiten naiz, holtza gainean nagoenean, eta negar ere egiten dut, pertsonai bezala, esan nahi dut, kostatzen zait, negarrez egitea askotan, pentsa. Aizue, gustora jarraituko genuke, baina agurtzeko orduari iristen ari zaigu, arratsaldeko 6 buelta-bueltan, Ariako lankideak lekuko hartzeko prest, beraz agurtu egingo dugu, Arkait Gartziandia, mila esker gaur gurera etortzeagatik. Eskerrik asko. Bigarren kafe baterako aitzakiak ere topatuko ditugu, Laister? Bai, ze gauzak ere gelditu dira hortik, hitzeiteko beraz, beste bateako seguru. Oiana Maritoren, datorren ostegunera arte. Hoxe, bai. Goiurez Izarraldia bihar arte. Eta zuri entzule plazer bat duzu, bihar 4 eta 5 hementxe Naiz Irratian, bigarren kafean. Izan ondo, eta pasa ondo, osteguna dela, eta hasi behar dugula ja, asteburu ospatzen. Aio!
Calm and bigarren kafea.